Ulertzeko pixkat edo estatu frantsesak egiten duen manipulazioa, ez? Ta kanpoari begira ba, kontatzen diguna eta ondoko belanoaldiei edo utzi nahi dien errealitate ba, manipulatzailea, ba, adibide bat erranen dut, ez? Adibide hau Izpurako Pierre Etxeberriena da. Gerla baino lehen zerbitzu militarari desertatu zena, beraz preso sartu zutena ere bai. Preso egon eta lehenbiziko gerra mundiala estanda egin zuen, presondegitik atera zuten, lubakietara, lehen lerroetara eraman zuten, eta bere burua salbatzeko obusak erortzen baitziren inguru guztietan, bere burua salbatzeko alde egin zuena. Hortik egun batetara atxilotu zuten berriro, gerla kontseilutik pasa, eta heriotzi gorera kondenatu zuten, fusilatu zuten. Gaur egun, Izpurako oroitarrian, Pierre Etxeberriren izena grabatuta dago. Ze aipamenarekin, Mort pour la France aipamenarekin. Hau zer da, hau enozidio baten barruan kokatzen dugu estrategia hau. Hau gezurra da, hau manipulazioa da. Nun izan behar zen Pierre Etxeberri, fusillé par la France. Hori da egia, baina ez dute nahi egia kontatu, ez digute nahi. Manipulazioaren bidezko egia kontatu nahi digute. Eta gu ez dugu utziko, ez gaude prest errealitate hau uzteko ondoko belaunaldiei. Asimilazio prozesu horren baitan kokatzen ditugu eskolen eraikitze prozesuak. 1881 garren urtean, 1882 garren urtean Jules Ferry legearen baitan sortutako eskolak. Doaikoa, laikoa eta derrigorrezkoa. Hortik aintzina, denak obligatuak izan ziren, euskaldun, okzitandar, bretoindar, kanakiar, hobietakoa izan ziren, obligatuak izan ziren eskolara joatea, frantsesa ikastera. Eta hauek baldintza zorrotz eta umilagarrietan. Eta horrela, horrela kokatzen dugu gure herriaren asimilazio prozesua. Eta hause izan da, ba, urtez urte jasan dutena gure arbasoek, gure aideek jaso dutena, eta hause izan da lehen biziko gerlan mundialan ba, hartu eta behartuak izan zirenak, gure senideak behartuak izan zirenak gerlara joatea, ez horrelako giro batetan, ez? Eta horrela eraiki duena Frantzia gure nazioa urtez urtean, eta hause da, erran bezala, Azaroko Hamaikako ekitaldietan antolatu dituzten ospakizunak, baita maiatzak zortzikotan, beraz, hau labur biltzeko, gero badakigu ere menperatzaileak idazten dituela historia gure herrian, hau ere ongi pentsatutako eta diseinatutako estrategia baten baitan kokatzen dugu, eta hau labur bilduz, hau etnozidioa deitzen zaio, ez? Zer da etnozidioa? Kulturalki, sistematikoki, etengabe txikitzea herri bat, ez? Beraien historia liburuak idaztea, beste kultura bat inposatzea, beste ohitura batzuk, beste tradizio batzuk, hauxe da nizuia, eta hauxe da pairatzen duguna, gure Euskal Herri, gure Euskal Herriak pairatzen duena. Hau da, egungo errealitatea. Eta gu, kolektibo eta herri bezala, ezpelin bagara antolatzen, hau bukatuta dago. Eta hemen antolatu behar gara, eta aintzin egin behar dugu ekitaldi manipulatzaile eta trompatzaile hauei. Gero historikoki ere entzun izan duguna asko gure Euskal Herri hauetan edo ba, Lapurdi, Baxe, Nafarroan eta Siberoan ba, abertzaletasuna ez zegoela ba, hain garatua eta ba, bo, hemen baitu dokumentu ofizial batzuk lehen mundu gerlari ba, lotuak direnak eta prefetak eta suprefetak elkar gurutzatutako eskutitzetan garbi erraten dute ez bata besteari ez. Hemen Euskaldunaren abertzale eza, frantxez abertzale eza, nazkagarria da, ez? Nazkagarria da, ezin dugu lertu, ez? Euskaldunek daukaten aberri bakarra, beraiek sortu lur puska horretan baita bakarrik, ez? Eta hori da erraten dutena, ez? Horretik pixkote de, da, aipateko hori beraiek kontatzen dutela, ez? Eta beraiek Euskal Herriaren errealitatea biziki ongi ezagutzen dutela, baina kanpoari begira ez dutela plazaratzen inolaz ere, beraiek pentsatzen eta uste duten errealitate hori ez. Beste adibidea ematearen, Donibane Lohizuneko kantonamenduko kontseilaria izan zena, Clement Ape, sortutako kalapiten ondorioz, bere hitzek sortutako kalapiten ondorioz ez. Ba, berak erraten zuen besteak beste ba, zazpiak bat izan behar ginela. Eta bidasoaren ezker zein eskuineko aldean jakintzazu eta seur egon zaitezte Euskal Herriak bere autonomia eta independentzia lortuko duela. Hau Clement Apek 1892 urtean erran zuen. Eta gu historia ofizial guzti oneri aurre egin nahi diogu, ez kolektibo eta herri bezala erran bezala,
eta ez dugula utziko, ez dugula utziko, ez da pentsatu ere ez dugula utziko horrelako kontakizunak edo guztian gure herrian, ez? Kolonizatutako herri batetan, ez da pentsatu ere. Horren horregaitik, guk, intsumituak eta desertoreak eta fusilatuak eta etxalde aztutik mantentzaren esfortzu guztia egin zuten familia hori oroitarri bat altxatuko dugu. Hauen omenez. Gu ez gaude prest belaunaldi berri kontakizun hau ustea. Beraz, horregaitik antolatzen gara eta horregaitik Azorak 10ko ekitaldia Baionako antzokian antolatu genuen Euskal Oroitzapena itzaletik argira. Itzalean gelditu ziren intsumituta desertore andana eta fusilatu guztiak edo goratzea. Taula gainera igorazia genitun, senideak, eta behartzu den omenaldia eskaini, hitz eman genien ere bai. Eta hause da, ekitaldi hau grabatu egonen da, honekin batera liburu bat argitaratuko dugu, testigantzekin, artxibatiko dokumentuekin, eta hause da utzi nahi duguna ondoko belanaldi ez.